Viva aí! Você que alguma coisa essa escada não já tá lasca. Sen söyle. Tabii ben bunlar. Kaan Sat. Ya. Tamam sat. Arrastian OF eta honkizin haben mauleko lagiat jinketuntat. Arrastian mauleko lehiaketan mauleko bestakari lehiaketa bat antolatu egitzen. Fina ikusiko dizi eta jarraikiko. Xuxenian isiotiko gia alazanekin eta eskertzen dugu infogarazi heben izatiaz eta ikusiko dutzi bipaiak aurkeztuik izan dira. Alde batetik gorriz haiko dira beti gurutxaga berezkoen maila nahi dena hau ahetz etxart sarasolaekin hau giberetik haiko deraik urdinak betarra eta hen bus edo hen parin urdinez Sebastien Kei aintzinetik, Sebastien Zalgiztarra, haiko da Jon Zenpolekin, Jon Zenpol hau deleik berezkoa, eta berezitakzuna intelegatu dizien bezala mauleko lehiaketa juntan da, bi berezitakzun badia, aurten bigarren urtekotz behita lehiaketa hau, berezko bat parekatuik dira mauleko jokilei bateki, eta aurten ere aldikotz plekari elkarteak du lehiaketa hau antolatzen SAM bat aksunaiki eta intelegatu dizien bezala hasiko da. Sebastien Kehei biatuko behita ezker aldetik dugu aiabazik, dugu Patrik Horategarraiek urtukidu plekari elkarteko lehendakaia. Eta etzek ekartean usake hai, Sebastien tinkatzen, betik musten, betik gantxo egin du. Eskuin moztu du eta eskuiniko pareta honki eta lehen tantoa gorrientako. Bat eta huts. Ara beti gogotxaga abiatuko da sakatzea terdi erditik. Jon aholku emaiten Sebastiani. Ara tian utzi du xake hai eta xake falta. Bat eta berdin lehen berdinketa. Ara eta ez dakit. Peioen botzen entzuteko padadizien balin bai. Ados batetan berdin. Eta Sebastian zeiku abiatuko sakatzeat. Hale, paret. Erditan izten betik pelota hoi jonentako edera. Artesare elkitzen du betik. Eia, jonek pumpe bat taulen gainen, ahetzek ezkeraz elkitzen du pelota hoi. Sebastian tako edera, taula luze bat atzen maiten du, errebot. Sartzen ahetzek. Aire sartzen da apunio Sebastian. Ahetzek ezker haibuz. Biltzen jonek. Betik ederki, bena jonek ezkeraz, pelota edera betientako. Sebastian gaidez. Ahetzek taula. Jonek taulan pumpe bat ahetzek aire sartzen du ederki pelota hoi, eta taulan emaiten berriz. Jonek ekarten du, kidui ala lehakor da mili bat, trinketzula egan behar da, izigarri beho dela hemen maulen, eta Sebastian taula. Ahetzek biltzen, Sebastian airez, pelota edera ahetzen zatu. Pareta unkiko du, legatu da mini bat. Jonek, saia ibuz, betik elkitzen. Sebastian erditan izten. Ahetzek bi pareta, elkidu ederki. Sebastian betik, taula, luze bat, Jonek aizker airez.
aukera etzentako. Pareta onkiko du. Jonek ekarten ederkia ere sartuko da beti, eskuin musten du, hor da Sebastian. Taula, paretz. Aidez, eskuin musten, beti hor da pausatzen du betik, Sebastian hor da ederki taulan gaien. Tanto gogo, hiu egen tanto hoi. Eta bai, eta ne ustez jonek etzin dublatu pelota hoi bena mahan gainen, ezairi bi gorrientako eta bat urdinentako. Eta partida haintzin ahetza izen hinket solain txahatzen edo ara, etzerdin hain lehako gizan bena. Lehako da mini bat hartuko tiebe markak lukireiek. Uste dit behotuko dien ebei. Eta gorriek bi urdinek bat. Beti gurutxaga. Sakean. Erditik abiatzen da. Lure aire sartu behar da joan. Ederki. Haetzentako pelota edera. Hare, taula luze bat. Ezkerraz ekarten joanek. Haetz. Saia ibuz, ez paretxipi, hor da joan, ederki ekarten di pelota hoi. Haetzek ederki taula, mementun trinketeko joku edera ikusten egia heben. Hor da joan, kaltegin ederki, saia ibuz, sartzen zen saian, ederki. Eta bigarren berdinketa. Sartu da beti ezkerra idez, bena, unsatziatuik zen. Bigarren berdinketa. Eta Peio Arriagen botz ederrain gozatzeko pada guetako eta hainbat hobe berdinketak balimadia mentuan untsa sartuik die partidan sake falta bat izan bada betien aldetik guai sartuik dia ahetzek bo eskiditu eraitia hiu eta bi urdinentako. Ziu eta biga eta Angrie jandonea iparaldeko pilota bat zaudeko lehendak heben dugu bide Lucia eginik eta trinketa hau da batxa betatzen eramer da bildera ahesti juntan bena gentia huiantzen da batxa hiu eta biga urdinak aintzinin errebot ekarten altzak edefki ekarten du Sebastian Aidez ale pelota edera betietako errintzen du lore jonek ederki ekarten pelota edera betietako berriz zian zankuetan Sebastianek ekarten betik pelota berriz ez du gozatzen jonek ederki biltzen haetzek untxagalt egin du jon sartzen naide haetzek ekarten taula untxa baliatzen du mementuna haetzek jonek ederki taula luze bat errebot ekarten du haetzek sartuko da Sebastian taulan horra da gibel pelota hoi haetzek bi pumpe taulan jon sartzen da Aidez betik hor da Sebastian eta haetz Aidez ederki iskin eta hiuegen berdinketa iskin eta berriz peio entzunen dugu ze plazea hiuna lehen txaitantok berdinketak eta beti gurutxaga bilatzen zaik usakatzeat erditik ikusiko nuat eginen din eiatzian edo hainbat zian bena Sebastian untsa sartzen aidez hor da beti hor da Sebastian ebai are saia ibuz taula hartzen pelota horrek errebot eginen du ejerki haetzek ejerki benagoa lau gerena urdinentako badila besua haetzek lau eta hiu urdinentako Hora, haiatzen da Sebastian keie ezkerraide
eta beti sartzen da. Pelota ederra Sebastientako, eta falta. Nahi izan du, gainetik pelota hoi eskuin moztu, eman du. Tantua eman du. Launa berdin. 4 partout. Rena sei uskia idia, lau jokulaiak. Mauleko bi jokulaiak ez dia bate lotxa eta bigarren urtia da, bena ez dia presioneik. Aidia egerki, betik eskuineko paretaiki, errebot. Elkitzen du, ederki joanek etzen eza pelotoi. Beti aidez, Sebastianak taula. Behar, aidez plantatu eta plantatzen da ederkiatz. Sebastianak pareta. Aetzek hartzen du taula. Jon. Sartuko da beti ederra pelota. Jorentako eskuintziatzen du. Hortzen beti. Hortzen bena. Ezin izan du altxatu. Bost eta lau. Urdinak aintzinetik. Sebastien Kei eta Jansen Paul. Urdine zaidiela. Ohartazten daiziegu beti gurutsaga eta ahetze txart sarasola enkontre. Eta Sebastien Kei abiatzen da. Azker aldetik. Eia noat. Lore eskiniko paretaikin. Edazki elkitzen dira etzek pelota hoi. Saian sartzen zen. Jonek ede jausten. Eskin izan du. Aetzek txeatu bena. Falta, 6. Eta 4. Eta eia, behuak eragina ikenen dinez partida juntan. 4 jokileiak fisikoki oso preste dia, bena pesu da egun zinez. Trinket solako bortak zabalik, aida mini bat kurritzen da bena. Kirori nahi delaik, ez du kaizanik egite, aitzek ekarten sake eder hoi berriz. Sebastien Xai aibuz, betik elkitzen esker sotomanos, ederki. Sebastien gainetik, paret. Aitzek Xai latbuz, pelota eder haitientako. Berri Sebastien, ederki. Aitzek altxatzen du Lore, hor da jon. Betik eskuin, hola, ze. Mathieu Hospitalen gisa. Bost. Eta 6. Ederkitzeatu du, Gordeska izen. Ezkenakien, notiatuko zin, betik bena, tanto oso edera. Bost eta 6. Gorriak giberetik mementun. Lore, jonek ekarten sake hoi. Betik, kenio egin du bena, etzek pelota edera izten du. Hor da jon. Beti bai. Jon, pelota edera. Lore, artesare, ahetz aidez. Jon berriz, taula, luze bat. Heben, trinket zora la jinen da kasipik. Ezker ekarten du ederki pareta hunkiz. Jonek, artesare berriz, bena beti hor da. Apuño gibel ederki. Betik, arra. Ez da sartzen saian. Are beti. Sebastien hor da berriz. Haintzini nahi dia. Behar zen hartu. Paret, Jonek. Pelota, eger. Haetzen tako. Taula hartzen du ederki. Are beti. Saia ibuz. Eta Sebastien zen saian sartzen. Sebastien plantatu da eskeraz. Defentsan eta Seina berdin. Publikoa beho, Bai, peiok botze edera behitu, eta bai, eta 15 edo tanto oso ederak ikusten nahi begia heben. Restiguntako laugeren, berdinketa, eta beti gurutxoga erditik abiatzen da sakatzeat. Eia, tian, hor da Sebastien ederki ekarten di pelota hori, eta hurrintzen. Haetzek, pelota edera jonentako izten izkimutz, eta hoi edera erkiko da. Eia, betik ederki artesare ena ez da sartzen.
Jonek ere bai aide eta ahetzentako aukera. Sebastian hor da. Beti eskuin hor da Jon, beti berriz. Eta pumpa ez. Sebastian elkitzen pelota hoi. Ahetz, erditan izten du. Jonek eskuin, Kasimarion. Ahetzek ekarten Sebastian ederki tiwa. Izki mutzpik, hola ze tanto edera. Sebastian untxatziatu izin. Beti defentsan junda. Izki mutzpik. Edera. Zazpi eta sei. Sebastian eta ez amaturetan lehen maileko jokulaiak dira. Eta ez da bardin, bada oskatxipi bat, berezkoekin prefosta bena egin. Eta estezkenin ebai jakutsi die ziela maila edera eta hala, finala egin. Jonek ederkiek hartzen pelota hoi. Ahetz, lore erditan. Jonek tinkatzen esker, beti sartzen da. Pelota edera Sebastientako paret. Hor da ez. Hala ederki. Hurrintzen du joki hori taulaike. Karten du Jonek. Beti. Pumpe bat taula engaien. Jonek taula. Hor da ez. Sebastien sartuko da. Jerki elkitzen du pelota hori saian sartzen zen. Jon trinket zolatik. Bi pumpe egin ditu. Eta sartzen zen bena. Txiki ezaidu. Beti eta ez. Bi puntu zentzinin. Eta ziko dugu behoi dira partida hoi. Beti gurutsaga. Abiatzen zaigu sakatzeat. Erdi-erditik. Eskuineko paretaiki. Hor da Jon. Ekartzen du ederki barnen da. Asfalta. Marra hunki du. Bideatzu eta sei. Beti gurutsaga abiatzen zaiku. Erditik eia. Bergaiza ez txian esker, hor da Sebastian. Pelota edera etzentako. Etzek taula, pumpe bat. Jonek taula ibuz behiz, betik ekart saia ibuz, parka, betik ekaidu. Elkitzen du betik behiz. Jon, pumpe bat taula engainen eta etzek eskerra zekarten. Hein bat fite elkitzen da, taulatik pelota heben maulen, paret. Are, ekarten du etzek. Sebastian saia ibuz, hor da beti. Sebastian kenu bena Jon hor da. Pumpe bat taula engainen etzek ekarten. Jonek behiz, pumpe bat taula engainen etze eskuina idez. Paretipi, hor da Jon. Saia ibuz, ederki ekarten du. Etzek pelota hoi. Sebastian saia ibuz, hor da beti. Sebastian izkimutza. Ederki, hor da etz. Ekarten du pelota hoi. Ze defentsa etzek mementun. Jonek eskerraz, barnen da pelota hoi. Zetantu ikusten egin, bueno. Eskuin, hor da etz. Hor da behiz. Ahetz atakik da. Edera etzentako. Bai, edhuna da. Eta Sebastianek gora, pelota hoi. Lehen zinutxipia egin die gorriek. Hamar eta sei, tanto Lucia. Eta gogorra izan da. Eta bai, beho behita trago hartzen aldie bai. Hamar eta sei, tanto Lucia eta gogorrak defentsan indarhanitz. Ahetzek ebai usten du, aintzinin. Betik ebai eta mementun hoiek die gaina hartzen. Joku hanitz ikusten dugu. Ez da biziki pelotaik erditan, Maila edera jakusten nahi dia lau jokulaiak eta
plazer bat egoetako heben mauleko bestakai olako partida bat izatia. Hamar eta 6 gorriak aintzinetik. Eskuintzak atzen du, errebotetik ekartzen pelota hoi jonek. Ahetzentako pelota jonek altegiten du. Artesare izkin ekartzen du ahetzak. Ze defentsa